Apa, egunon. Ea, eta nola iritsi naiz ni gaur hemen, nire bizitza profesionalaz hitz egitera, ez? Ez dakit, inork esan balit orain urte batzuk nire karrera profesionalaz hitzen behar nula gazte batzuen aurrean, nolabait beren etorkizuna inspiratu asmotan, ez nun sinestuko, ez? Baina hori bezala beste hainbat gauzetan, ez? Badirudi, imagina ezakezue aur batek, txikia danen ez duela esaten, jo, ni handia naizenean soziologoa izan nahi dut, ezta? Ze demontre da soziologo izatea, ez? Soziologo izatea, egin batetan bada kuriosoa izatea, kotila bat ere izatea, gauzak ulertzen saiatu nahi izatea, bestei ulergarri ere egiten saiatzeko, baina nik hori ere egin batetan deskubritu dut eta deskubritzen ari naiz oraindik egun ere, bai? Profesio bat, ogibide bat, ogia emateko bidea izan beharko luke, baina hemen askok ere hasi gara esaten eta esan gute segurazki, ogibide bakarrik izatea, inspirazio bide eta ongizate bide ez baldin bada, alegia, ez badugu gure lanean ondo pasatzen, ez badugu zeuzer ikasten egunero, ordu asko bota behar zaizkio, eta hori ez da atseina, gero nik uste hemen lagunak esatezun moduan, pasioak baduela garrantzia, bai? Baina zer dugun gustoko, nik esan dezaket, eta ulertu idazuen, nik ez dut izan nahi, ezerren eredu, iritsi naizen ontara jakinda zer ez neuen nahi. Askotan ez naiz iritsi, nik soziologo izan nahi dut, adunditan, aita, ama, ni soziologo izan nahi dut, ikasi behar dut, hau lehioan daukat karrera, ez dakize bakize, soziologian ikertzeko, gainetorreko zaizkigu, lan pilo bat dago honetan, ez da horrela. Nik askotan sentsazio daukat onera iritsi naizela, eta neure buruari galdetzen diot, oso ondo, ez dakit nola. Lan asko eginda, sorte aukita ere, aukerak eman zaizkigunean, aukera erronka horiei erantzun da, lagunak esaten zuen, ze karrera ikasi, ez dakit, emaiozu aukera zeuen buruari ere hanka sartzera. Igual aukeratuko duzute karrera bat, hasi, eta esan, la letxe, ez dut gustoko. Ni nire karrera ustekotan, bizpairutan egon nintzen. Nire garaian, soziologiako karrera, lehioan zan, 4 urteko karrera bat, bigarren, hirugarren mailera arte, igual norberaren bizipenengatik, ez bezu ulertzen zertan datzan, irakasgai asko, bat berare ez duzu ulertzen, baina denbora eman da, abitu. Orain dela gutxi hasi naiz nire soziologo sentitzen, 54 urte ditut, urte asko soziologo moduan ere lanean, aisialdian ere urte askotan, Josebak esatezun moduan, hemen horrekak ez dira askotan errezak. Niri dirua eman dit nire karrerak, duela urte gutxatzuk, dirua esan nahi dut, duintasunez, ilan bukarara iristeko, baina ordura arte, gauza asko egin ditut, dirurik irabazi gabe, baina ondo sentiarazten zidatelako. Eta bien bitartean, lanean ibili behar izan gera, edo garbiketan, garraioan, edo delakoa. Azken batetan askotan gauza ez da asmatzea lehenengoan, saiatzea, unkitzen zaituzten zeu zer bilatzea, hortan zer unkitzen zaituzten, geroz eta gehiago hemen esate zutena, karrera ezberdinak hibridatu edo nahastu beharko dira. Hemen beste sala batetan hariko dira karrera teknologikoetaz, eta hemen ari gera gizarte zientzietaz, eskutik joan beharko genuke, akaso batera egon, bereiztuta gaude, eta horrela dira gauzak, baina gu hariko gara behin eta berriro gauzak egin beharko lirateken ala ez pentsatzen, dilema etikoetaz, hor hariko dira egin daitezken ala ez pentsatzen, eta egin bada, probatuko dute. Karrerak, niri zer eman zidan, ez horregaitik aukeratu nik soziologia, beste karrera asko ez nituelako nahi, eta Bilbon zegoelako, ni donostiarra naiz. Nik uste ere, karrera baten aukeraketa ere, helduarorako saltoa dala, eta aldala, norberen aukeren arabera noski, gonbita, bizipen hori ere izatea, ez bakarrik karrera, baizik eta bizipen pertsonalak, helduarorako salto hori egiten, aukera hori saiatza. Karreran esaten dizuan, nire nahi soziologo sentitzen hasi, orain dela gutxira arte. Eta sentitzen nahi soziologo, baina enkonstrukzion esaten den bezala. Ez zer prozesu itxi bezala, ze orain dela gutxi nire semea galdetu zidan moduan, nik 2 seme dauzka, 8 urteko Martin eta 5 urteko Beñat, eta nagusia galdetu zidan, haunditan zer izan nahi dudan. Eta egia oraindik ere ez dakit zer izan nahi dudan. Esan nahi dut, banabil orain, irakasle modura, ikerlari modura, soziologo modura, baina ez dakit nun egongo naizen hemendik urte batzuetara. Zeren bilatu nahi duana da, ikasi ahal izatea, lanean nagoen hortan ikastea, unkitzea, konpainia onak izatea, eta askotan, aitortu behar dizuet, ez ditu gauzak lortzen gure merezi dugulako edo esfortzuagatik, baizik eta lan asko eginda, eta sorte aukita. Nik
eta Josebarekin ere hor bat nator, jende aurrean hitz egitearen gaitasuna hori ere, zuek ez badituzue gauzak ulertzen, ezingo dituzue esplikatu. Eta gurean, honetan, gizarte zientzietan, gure erronka da gu gauzak ulertzen, empatizatzen, humanizatzen saiatzea, bestei ere ulertarazten saiatzeko. Nik kriminologiako graduko ikaslei esaten diedan moduan, gure erronka eskematean da, eta ni ez naiz oso hippia, eta ez dut ezer ez hippien kontra inolaz ere, baina nolabait gure gizartea hobeagoa egiten saiatzea, eta hori esatea egitea baino errezagoa da. Eta hortarako, empatizatu behar dugu, beste horiek ulertzen, bai, unkitzen, laguntzeko grin hori eukitzea, bai? Edozein kasutan, hori, edozein karreraren norberera eraman dezake. Horregatik, nik zeuzer esan beharko banu esango nuke, zeuen buruai ere aukera matea, esperimentatzeko eta hanka sartzeko. Eta karrera bat hasten bazarete, igual, lehenengo 2 urtetan ez duzu gustoko, baina hirugarren, hau eraman dezaken nerera, bai, nik soziologia ikasi dut, eta azkenean, babitu, kirol esparruan, nik ez dut kirolarekin sekula alako interes berezirik, baina kriston esparrua deskubritu dut hor, bai, ikertzeko, nire gaiekin ere lotzeko, nolait hori. Nire ustez, kuriosidadea, jakitea gustoko duzuen, unkitze zaituzten, hanka sartzeko aukera ere eukitzea, eta hori, esaten duena, kaso izteko moduan, lan asko, eta sorte pixkat ere behar izaten da, bai? Gero, galderarik edo komentarioi badaukazue, da nik gero ezingo naiz geratu, baina nire posta elektronikoa ere eskura duzue, idazteko, eta edozein galdera konkretuago argitzeko nahiko bazen dute, bale? Venga, eskerrik asko.